balio handia dauka, jasota dagoelako, eta pelikula batean jasota daukalako, Barandiaranek guain dela ia 100 urte. Beraz, gordutako ia, zinearen teknikak eta erabiltzen zituen. Eta 3 personaje dira, batetik dago, epaiketa bada, azkenean, dago, erruduna, bigarren personajea da salataria, orain datorrena erruduna, esatezagun, hone ditu erru guztia nunbait, eta hau, mantaz estalita ageri da, grabazio horretan, antzerki horretan, mantaz estalita hasi burutik eta hankapuntaraino, eta lakari aleak, batez ere garia eta neurtzeko erabiltzen zen ontziaren barruan sartuta dago, esan dezagun, erruduna. Eta ikusten dezue, makila daukala eskuan, da makilaren puntan, gari batean lapiko bat, edo eltze bat, edo pitxarra, edo dena delako buruz bera. Bigarren personaia da, hau, erruduna omen den hau, salatu duena, beraz, salataria. Beti dira, gero ez dira testuan esaten direna ez dira behar bezala ulertzen, baina batez ere dira baserriko gora berak. Oiloa lapurtu diola, bere soroan sartu zaiola abereren bat, o behia edo ardiak edo eta horrelako komeriak, orduan bate salatzen du bestea. Eta bigarren ere, esan dezagun salataria, hau ere, mantaz estalita, isaban apurtuta ikusten duzue, eta honek ere makila du eskuan. Eta hemen falta zaigu epailea. Honek erabaki behar du. Hauen mantaz estalia, honek ere makila du eskuan. Lana gartzen zituzten, hartazurik eta nahi ziren bitartean. Eta pentsatzeko da, inguruko jendearen menengo zala begira. Honen bestez, hortxe dauzkagu, hasi dadila antzerkia. Agur, Mari. Ongi etorri. Aizak, nik emanian 100 dukat urretan. Ez den egia esanik gezurti horrek. Nik ez dina sekulan zorri dukatetan. Gezto zuri bat baizik ez zaizi egundaino. Alde gintzan hemendik akelarreraino. Hori ezaz gainera, nere uztarri die bere kollarekin ordekik lapurtue. Baldine, itule jatzak, bestela ez tekizengo gauzonik ietzat. Gezurre esan den oine, ondo lengo lepoti dauka zintzik burue. Oia lokeare hordik, betxitakin eamanik. Isilago gezurti, sekula ez dina tire oieta txiteik ikusi. Ia goixilitzontzi. Ikusi ez ezik hartu, tea eman ebar nigandi. Txerri bate ostu, taren bostu meguri. Gezurre erten din, neska. Iretxe errik netxen, ez den ikusi usarka. Gau ez ostu eta bertan hil. Usarka ikusten askizain. Katu ebanian, atzo goitzen arrafauian. Lotxagabe jaiointzen, iretxen ez atzo, ez gaur, ez non sartu ez da izen. Esan deioela launek, egizan naizen ala ez. Baitxere aike jaunek, zertan ordain behar nauen, gizatxar gaizkia zionek. Neska, zerrengo jon horri, eman deinala bazkari. Jaune, musal bat non ez talpen, guere eman dit gauen. Muxarik baden, ehorrek den. Ostu direnen ordaine, hasi nahi baden eskatzen. Ire gezurrek kaltek, hasi lehenengo ordaintzen. Lau ardizar banetuan sasin belarra jaten. Akeik sartu dituk goizetik, ie hilorren. Nere hilorren ez dina sasin dabien ardirik. Nehar taldek ez din horrelakon beharrik. Neidan aukatzen dia, kendu digne osasune. Olakokin zerrein esaiatu aike jaune. Jota, botaza nahi baen, neurren nein badezagen.